Egunon, ongi etorri berria telebistara. Internetez tarteka aldiro egiten dugun telebista kanal honetara. Atzo hauteskundeak izan ziren, hauteskunde nagusiak izan ziren Espainian. Espainiako hauteskunde izan ziren, baina Euskal Herrian izan ziren, Katalunian da Galizian izan ziren bezala. Eta atzoko emaitzak, atzoko tendentzia elektoralak eta etorkizunean ireki litezkeen eszenario berriak ezartzeko, gaur etxeko bi lankidekin osatuko dugu inguru. Kristina Berasain, Mundua saileko kazetaria, ongi-etorri. Egunon. Eskerrik asko, horren goiz etortzeatik, atzo berandu bukatu eta gero. Eta Jose Arrazonar, Euskal Herria saileko batipat politika alorreko kazetaria, zautuko Iruñatik normalen datatzen ditulako bere albisteak, eta gaur arpeia jartzeko aukera zengo zez. Zuri ere eskerrik asko, atzo gaur luza izan zenuten, biok, zuk ere bai, eta eskerrik asko horren goiz etortzeatik. Zue azten galdera tipiko batekin, ez? Zer karritu zaitu gehien, atzoko emaitzetatik, eta zer gelditu zaizuen konfirmatuta, espero zenutera eta gertatu dena. Kristina? Bueno, nik uste Espainiari erreparatuta, niri arreta gehien deitu didana behintzat izan da Podemosek nola erakarri duen nazio Espainia barruan dauden nazio ezberdinen boto independentista hori, ez? Egia da, atzoko hauteskunde emaitzetan begiratuta Podemos izan dela nolabait ezustekoa eman duena, 79 eserleku izango ditu hemizikloan, eta 79 ordezkari horietatik erdia datoz hain zuzen ere nazio hauetatik, ez? Badakigu bananduta aurkeztu egin dela Podemos estatu mailan eta gero eskualde ezberdinetan edo autonomia ezberdinetan, herrialde ezberdinetan koalizio propio bat sortu dutela, eta datu horiek batzen baldin badetugu, ikusten dugu Euskal Herrian Podemosek 7 ordezkari lortu dituela, Katalunian sekulako arrakasta lortu du 12 ordezkarirekin, En Común Podemek, adako lauren koalizioa, Galizian ere Mareak 6 ordezkari lortu ditu, eta Konpromisek Valentzian, Valentzian bertan, beste 9, hortaz 34 ordezkari lortu ditu Podemosek, nolabait independentistenak izan zitezkeen eskualde edo nazio horietatikan. Eta konfirmatu? Zer gelditu zaizulen hautik espero zenun eta gertatuena? Argi dago, danak esaten ari ginen hauteskundeen aurretikan hau izango zala bipartidismoaren azken hauteskundeak, eta nik uste hala demostratu dela, ez? Aro berri baten aurrean gaude, Espainian aro berri bat hasi da, bipartidismoarenak egin du, eta argi dago hemendikan aurrera koalizio ezberdinen arteko kongresu bat izango dela, horrek behartuko ditu alde guztiak elkarrekin hitz egitera, negoziazioetaz eta aukera ezberdinetaz hitz egingo dugu aurrerago, baina argi dago transizio garaitik, UCD-ren garaitik, nolabait alderdi boterean egon diren bi alderdi hegemoniko horiek jada botere asko galdu dutela. Aintzat hartu behar da PPk hauteskunde hauetan irabazi baldin badu ere 15 puntutan egin duela bera, eta orain arte izan duen gehiengo absoluto hori galduta, hemendikan aurrera zaitela 4 urte ere inoizko emaitza txarrenak lortu zituen alderdi sozialistak, eta oraingo honetan ere 20 puntutan egin du bera, 20 ordezkarietan barkatu. Beraz, nik uste hori, titularra gaur ere bipartidismoaren bukaera dela. Eta zure kasuan, zer arrotu zaitu, Joserra, eta zer konfirmatu dizute emaitza hauek? Kristinak duen irakurketa hori ez uste aldetik, Ego Euskarrian ere konfirmatu egin dela, ez? Alduguk indar handiz sartu dela Ego Euskal Herriko panorama politikoan, eta, ia 400.000 boto lortu dituzte, eta lehen indarra izan direla lau lurraldeak kontuan hartzen baditugu. Araban eta Gipuzkoan lehen indarri izatera iritsi dira, eta nik uste dut, espektatiben gainetik, ez? Argi dago, neurri handi batean hauteskunde orokorrak izateak eta kongresu jokoan izateak batez ere mesede egiten diela neurri handi batean estatu osoan zabalduta duten indarrei,
eta hori boto abertzaleari apur bat kalte egiten diola. Alduguk arrantza egin du ezkerrekotzat jotzen dugun espektro zabal horretan, ez? Eta abstentziotik ere uste arrantza egin duela, eta pixkat ondo jakin dute hori euren alde erakartzen, ez? Eta... Konfirmatu? Zer gelditu zaizu konfirmatuta? Zer ikusi duzu, hau espero nuen eta espero genezatean gertatu da? Ondo zautzen du Nafarroako errealitatea idez, eta espero nuena zen UPN eta PPk aixe iraziko zutela eta ala konfirmatua. Eta apur bat erdi sorpresa, erdi konfirmazio EAJ-arena, ez? Beste lurraldeetan ziu batek solako kaltea jasan du. Espainia mailan ere PPk eta PSOEk boto galderak handiak izan dituzte, EAJak denbora asko darama egintean, eta, nahiz eta hauteskundeak euren aldekoak ez izan Espainia mailakoak zirelako, hala ere boto galdera txikia eduki dute, ez? Eta boto galdera txikia izanagatik gainera, diputatu aldetik bat gehiago lortu dute, ez? Duela 4 urte 5 diputatu zituzten eta orain 6. Orduan, EAJaren indar hori, ez? Igadurarako nolabaiteko igaduraen aurrean babes bat daukala, baina kontuz ere, hala ere, ikuste dut alde arriskutsua atera baduela, ez? Azkenean, sortu zailolako orain ezkerrean arerio handi bat, gero hori konfirmatu Eusko Legebiltzarrean testuingurua erabat aldatuko da, baina, ezin dute ere erabat lasai geratu, egia da, igadura txiki eduki dutela, baina, kontuz. Eta gero EH Bilduren aldetik, bai harrapatu, ez uste aldetik ere, nik uste dut galdera uste baino handiagoa izan dela, ez. Joango gara, seikiago lantzen batzoko emaitzak eta emaitza horiek ekarri dezaketen etorkizuna ematen duena iriki xamarra dagoena, bai Euskal Herrian da baita ere Espainian, baina egin dezagun errepaso azkar bat prentsarekin. Azal batzuk aukeratu ditugu, berriaren azala zauna bat, eta berria.esen izan duzu atzo gure lantalde paregabeak indako lan eskergari esker, edo lan handiari esker. Eta zuko gara notiziazen kasuan, ez? Notiziaz Gipuzkoako notiziaz induen azala. Nola guztezu Rajoy, se queda sin opción induen azal hori. Da, azal bat eta titular bat uste dut adostasun handia bilduko duna analisten artean, ez? Bai, nik uste dut azken batean Rajoyk momentu honetan daukan panorama ez dela erreza, ez? Sekulako erronka daka. Hemendikan aurrera gobernagarritasuna bermatzeko eta hitz egingo dugu momentu honetan mahai gainean egon daitezkeen koalizio aukera horietaz, baina argi dago gaurko titularretako bat hori dela, ez? Hau oso determinantea dela ere, ez? Irabaziarren galdu egin dula, ez? Eta zaila izango dula bidea. Oso titularrela ere oso erabat baztertzen dula aukera hori? Ertxiegia. Horren segura da, egoera? Igual da gauan bertan igual egiten duzune irakurketa bat, nire ez naiz eszeptikoagoa naiz, kontuz ikustu dut, gero pixkak zabalago hitzen dugu, baina panorama berri honetan uste dut naiz eta boto galera handia eduki, eszenatokia kudeatzerakoan zartagina edo boterea edo almena PPk izaten jarraitzen duela, eta gehien komeni zaiona egingo duel egin dezakela, ez? Rajoy se queda sin opción? Ikusiko dugu. Nik uste dut erregimenen aldeko bindar nagusiek, PSOek eta PPk, gehien komeni zaiten eszenatokia bilatuko dutela, eta ez dut baztertzen azkenean Rajoy edo PPk minorian bada ere gobernatu alizatea, orduan agian titular kontundente egia edo iruditzen zait. Errespetu zari gara gure kioskon gurekin batera ari diren komunikabidekin. Nik ez nuke esan gabe utzi nahi duela 2 hilabete eskaz Portugalen gertartakoa, eta nik uste bipartidismoaren bukaera honetaz hitz egiten dugunean Europa ere burura datorkigula, ez? Europako beste estatuetan aspalditik dago beste formula, beste sistema politiko bat, anitzagoa dela, eta kultura politikoan ere esango nuke aurreratuagoak
daudela eta bueno, nork daki hemendikan martxora bitartean zer gertatuko den, berriro hauteskundeak ez ote diren egin beharko eta Portugalen gertatu den bezala eskuinak irabazi zituen hauteskundeak duela 2 hilabete eskas, baina azkenean aurrera egiteko ezintasun horren aurrean ezkerreko hiru alderdiek koalizioa egin eta beraien eskuetan dago gobernua Pasos Coelhori bazterrean utzita. Portugaleko adibide hori azpimarratzen du Felix Iriartek. Topatuko kioskoan oraindik, almekak eta laurden direlako, eta baita ere paperezko bertsioa eta baita entarten Felix Iriartek hain zuzen nola gainera, gara baten gure lankidea izan zena, Portugal titula jarri dio analisi. Hurrengoa, eta eskatu guztiet harin xabar joatea azalekin, bestela ezbarra kioskotik aterako gorkoan. Korreron kasuan, beste jartzatik, Pepek irazi du, baina gobernatzeko maioriari gabe. Jotxarra, nik uste dut zuen? Deskriptiboa ez, nik uste dut, zuzena dela, eta errealitate objektiboa deskribatzen duela. Bai, gu berrian Espainiari dagokion horrian eman dugun titularraren oso antzekoa, gehiengoa galduta gobernatzeko zailtasunak. Guazen garara, urrengo azala ikusiko duguna, Podemos alduguk sekulako arrakasta Euskal Herrian etxe bilduren kontura, zenbait txarren kontura. Bai, lurraldetasunaren ikuspuntutik noski garak Euskal Herriko datuei erreparatu die eta argi dago hor irakurketa oso argia dela, ez? EH Bilduren boto galerari erreparatzen dio. Bai, nik uste dut, hala dela, Euskal Herrian garaipen handia lortu dela, baina ez bakarrik. Titularrean ziur aski etzelako kabitzen, ez? Ez bakarrik EH Bilduren lepotik, PSPNR-ren eskut lepotik, Ezkerra Unida baterakoen lepotik, eta Nafarroaren kasuan gero bairen lepotik baita ere. Jaime Navarran kasuan dauko titular bat, lehen deskriptiba ditzen duen estilo hortako, eta gero Nafarroari behiratzen dio bereziki, ez? UPN Podemos eta PSN bat. Bizina? Bai, nik gehiago ari nintzen goiko titularrera begira, ezta? Una victoria insuficiente del PP deja en el aire quien formará gobierno. Eta, argi dago, Nafarroatik berehala egin dituzte adierazpenak, gero Joserrak ni baino hobeto jakingo du, baina nola saiatu diran UPN eta PPko ordezkariak abertzale eta ez abertzaleen arteko oreka horretaz hitz egiten, ez? Bai, kanpaina guztian ere hori bilatu dute UPN eta PPek apurra gehiago behiratzea Nafarroara, Espainiara baino, ez eta Espainiakoak ere berei neurri batean mesa egiten ziren eszenatoki horrek, baina euren jendea mobilizatzeko hori bilatu dute eta lortu dute Nafarroan bederen. Eta gero, egia da ere, azpititularrarekin, azpititularra dio PPek eta PSOek neurri handi batean eutsi diotela Podemosen eta Ciudadanosen igoerari, eta egia da boto galera, hori erlatiboa da, ez? Alde batetik boto galera handia jasan dute biek, baina egia da Podemosi eta Ciudadanosi falta izan zaila, batez ez Ciudadanosi, baina Podemosi ere jauzi handiago bat, bigarren indarri izateko edo eurei lehia zuzenago bat egiteko. Bazen Kataluniara, Real de Cataletara, ara, egunkaria, horrek bi titular nagusi ditu, baita ere, Espainia fragmentatuta, eta gero Katalunia eragitzeko eskubidea, bi markatu nintzen dute fragmentatuta, zaskota zatuten, nunbait, pesatzetarak dutela hori ez. Katalunia, eragitzeko eskubidea, Katalunia zatitu duten du, eta uste itzuli nahi izan dietela argudio ez ematen du ez. Nore dutxozu? Bai, azalean hori pixkat islatzen da ez, bi errealidade horiek eta nolabait Espainia bai zatikatuta dagoela aurrerantzean eta erabakitzeko eskubideari erreparatu izana Kataluniaren ikuspuntutik oso interesgarria da, ez? Azken batean hemendikan gutxira dakate hitzordu importante bat KUP eta CIUko ordezkariek Masen izendapenaren inguruan eta hor ere ikusteke dago ze gertatuko den eta KUPi desde luego esango nuke bide honean dijoala bere estrategia politikoan. Zora? Goikaldeko hori, Espainia egia berritasunetako bat hori dela, ez? Nahiz eta PP eta PSOE lehen bi indar nagusiak izan, berritasuna da orain Espainiako mapa politikoan lau indar nagusi daudekela, ez? Eta gero, egia da
Gubergia pasata kalearen bestaldean dugun gai nagusia Kataluniako egoera dela, eta hauteskunde hauek ere ziurrenik Katalunian ondorioak izan ditzakete, batez ere ziuk jasan dituen emaitza txarrak, eta baina hala ere erabakitzeko eskubideen aldeko indarrak bai atera garai ez, hori da bigarren irakurketa. Goazen azkar, saionekin, el punto muy, bélica España, aire para Cataluña. Zu Martxelo Katalunia aldean asko zabiltzala, enboliken esan nahi zehatza ezakitzen da, ulertu dezaken, baina. Egora komplikatua, bai, egora komplikatua, esan egin ez. Eta ez egin aire Katalunia entzako nola interpretatzen duzu zu? Argi dago, aurrerantzean negoziazioetaz eta hitz egiten hasten direnean, akordio posibletan, Kataluniako bi alderdi nagusiek edo behintzat ordezkari gehien lortu dituzten bi horiek baldintzatu ditzazketela negoziazio horiek. Orduan, bai, Kataluniak zer esan handia izango du joko politiko horretan. Eta gero ere da, Kataluniari nola eragin diezaiokeen Espainian orain sortzen den egoera korapilatsu horrek, ez? Denbora beharko duelako eta bitartean, bi plan horiek daude, ez? Orduan, ezagit, hori Espainiaren egoera korapilatsu horrek zer nolako galdera da. Zer nolako eragina edukiko duen Katalunian. Gero, pasako gara Kataluniatik berriro den nazalekin egitea, bazen, vanguardia da. Gobernu airean, atentzio ematen du, hola, katalanez irakurritan, ematen du Kataluniako gobernua dela, ez da Kataluniako azari, gobern. Ari da, guk izorek jarriko jaurlaritza airean, kaso honetan, ez? Gutzeko jaurlaritza airean. Bai, ez da dela, orduan plurale jarri horko lukete. Iztira? Bueno, lehen esaten genuenaren hildotik, ez? Rajoik erronka zaila dakala aurrean, eta, adierazgarria titulua. Titula ezpeguzozu, bigarren titularra, nola markatzen duten kolauren, ez? Nola personifikatzen duten kolauren kasuan, ez? Kolau... Bai, nik ez dut, egia esan Kataluniakoa luperekin ez du jarraitu, baina goizeko lehen orduetan entzun dudana ere da, egia da, errealitate politiko konplexua bizi dugula eta gauzak azkar batean alda daitezkela eta Kataluniakoa gertatu da ez, galtzaietako bat izan zitekela Podemos edo aldugu, baina neurri batean buelta eman izan diote eta hor Adako Lauren figurak zer esan handia eduki duela, ez? Eta orduan hori azpimarratzea, Ez dugu ahaztu behar ere kanpaina politikoan berak izan duen pisua eta nolabait ere Podemos estatu mailako Podemosen diskursoa ere zenbateraino ere baldintzatzen Baina bada intentzionalidade bat kolauren artea jartzeko, Kataluniako mugimendu hortan ez? Ez horren beste... Oso adierazgarria da, Adako Lauk Bartzelonan bertan udala hauteskundeetan lortu zituen, baino boto gehiago jaso dituela en Podemosek oraingo hauteskunde hauetan. Eta bazen, Espainiako bi unkaritara, El Mundo aurrenekoa, Espainiak lurperatu indu bipartismoa, alderdi bikotasuna eta airean utzi du gobernua. Xera? Bai, egia da. Hala ere nik egia da Kristinak esan duela bipartismoa hiltzat eman daitekela, lau indar sartu dira, baina era berean bi alderdi nagusia jarraitzen dute lehen bi indar izaten, hori ere hala da. Orduan tumba, ez dakit hainbesteren joko den. Lehen aipatuko duz, Kristinak aurreko intervenzioan esan du, honek alderdi bikotasuna ja baztertu dut, zuk dudan gaur idatzi du esan ez, denbora geixo barko Argi dago, gauzak ezin dira olako rotundidadez konfirmatu ez, behin betiko amaitu omen den bipartidismoa ez dakigu, baina egia da dela, eta popularren desgastea oso handia dala, naiz eta Rajoik izan duen agintalde honetan izan dituen marka horiek edo mugarri horiek ustelkeria tarteka, hala ere, esan genezake ere, uste baino boto gehiago ere eskuratu dituela PPek. Esan behar dago ere, 3,5 milioi euro. Utsi ezagun gezozer rano edizirako bestela otxe jango dute. Bukatzagun. Euro esan ditut eta botoak dira. Bueno, batzuetan nola, gauza bere izaten da. Bukatu ezagun azala hauekin, perreixen da, ezken aia. Gero Euskal Herriko
zertar joan gara? Bueno, el paisek ja keinua egiten dio sortzen diren paktu posiblei, ezta? Gehiengoa galduta PPek, orain espazio zabalagoak daude eta gazta zatia puska gehiagotan zatituta dagoenez, orain hitz egiteko behar hori eta hitz egiteko gaitasun horretaz iradokitzen digu. Vanguardian kasuan izan dugu, bigarren titularra zelako daulen aipamena eta hauek etxe egiten dute, bigarren titularra etxe egiten dute aipamena hauek. Nola aldatzen dien ikuspegik, ez? Bigarren albiste nagusia izan da, haien audientzia. Bai, bueno, horrek igual ere El Paisen egoera, zakit. Guk ez du bazalan egin, baina igual urrengo horako pestu horko. Bai, bueno, pixkat ideia berean berretxiz ez, baina ze punturaino Espainien ez daude dituta horretara, elkarrizketa politikora, lau alderdi izatera, egoera konplexuago batera, Egoskargen horrelako mapetara eta egoera ohituagoak gaude, eta hori da berritasuna. Baina Espainia izan dira, Azmarrek lortu zuen apoioa 96-en, Zapaterok 2004-en, ez alderdi handien, baina alderdi txiki askoren bueltan. Itxe ezagun kieskoren repasau, bezala unibertsitateko irakaslearen konplexo hartuko dugu. Zer gertatu da, Josera, Euskal Herrian? Zeintzu dira bizpahiru titular nagusiak? Alduguk irabazi duela, EAJak eutsi diola, eta beste indargune nagusiak PSE, PP eta EH Bildu galtzaile atera dira, ez? Eta EAeri dagokionez gainera esanguratsua azkenean Euskal emaitzetatik distortxoa egiten duelako apur bat Nafarroan PP eta UPNek galduarren emaitza nahiko onak eduki dituztelako, baina EAen PPek eta PSOek lehendik genekin ez, pixkat ordezkaritza edo geroz eta murriztuagoa daukatela, eta horrek ere badauka beste irakurketa bat, eurek, ez dakigu ze gobernu osatzera joan, baina orain arte eurek agindu dute, eta horrek ze zileitasunen ematen die hemen neurri batean politikak ezartzeko, ez? Eta, titular motzetan hori izango litzateke. Espainiako hauteskundeetan badago estatuaren faktore, ez? Estatuaren faktore itzen dena, segurazki aspaldin ez dugu zautu horren faktore erabakitzailea, baldintzatzailea, Podemosena bezala, ez? Itziten ere gara alderdi berri bat, sortu berri da, ez dauka? Piskalden esaten nuenaren hildotik, ez? Nola Podemos izan da gai boto independentista hori erakartzeko, azkenean boto independentista izan duten horiek edo izan ditzaketen horiek Podemosen alde egin badute oraingo honetan, izan da neurri handi batean boto protesta gisa, ez? Ez da horren beste, nik uste irakurketa hori asko aipatzen ari dela ere, Podemosek jaso duen botoa zenbateraino dan bere boto propioa edo izan dan boto bat PPri aurre egiteko. Eta nik uste ikusita bai Euskal Herrian, bai Katalunian, Galizian, Valentzian jaso duen boto zenbaketa hori, nolabait boto independentista saiatu dena da Rajoyri muga bat jartzen, ez? Eta horren aurrean irakurri dute alternatiba izan daitekela Podemos. EH Bilduren baitzak oso txarra dira, ez? Bai, nik uste dut... Zazpi bi oso txarra. Bai, eta boto aldetik ere... Galera bai, holako zerbait. Orain ez dut hemen zehazki... Egun bai. Eta nik uste dut EH Bildurentzat bai daukan hauteskunde hauek orokorrak izaki boto dual hori edo esaten dena, ez? Kalte egin diela, baina ala ere zuloa handiegia da. Eta ustez atzean dagoena, urrengo hauteskundei begira, Eusko Legebiltzarreko hauteskundei begira da, botoen maile batek eurei botoa ematen zieten dentako batzuk jo dutera aldugura, ez? Eta kongresura begira, erabilgarriagotzat jo dute alduguri botoa ematea EH Bilduri baino, ez? Horrek badauka gogoeta... Baina bado printzipio bat esaten dena, alderdi konbulsionatuek zigorra jasotzen dute hauteskundeetan, ez? Boto emaileak ez ditu guztoko alderdi konbulsionatuak. Konbulsimoko bat izan zuen handia Podemosek Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban, Uriartek eta bere zuzendaritzak utzi zuen, orduan askoko batzuk izango nuen, baina honek kalte ingo dio hauteskundeetan seguro, ze jendearitzaile gustatzen dira, baina ematen du kriterio estatal hori, zuk izan duzun boto erabilgarriaren nagusitu dela, ez? Nagusitu da erabat, eta
Eta, bueno, Kristina lehen esan duenarekin bat, nik uste dut gainera kontu zera aldu gurekin, batzutan arrakastak irakurketa bikoitza dukitzen dute, eta nik uste dut euren botoa atez ere dela Rajoyren aurkako boto bat. Eta askok ikusi dutela, bueno, espektro batean inoiz ez lukete PSOE-ri bozkatuko, baina PSOE-ri bozkatu dieteneko batzuk ere aldugura jo dute, eta alternatiba gisa edo modu argiagoan ikusi dutela. Eta abertzaleen aldetik, batez ere Bilduri botoa eman diotenen aldetik, bai ikusi dutela erabilgarriagoa dela zuzenean Pablo Iglesiasi ematea botoa, eta euren taldeari, ze Bilduri baino, Bildu kongresuan egin dezakeena, bueno, ez delako azkenean, bueno, oso aldintzatzea. Guazen, herrialdeka bai, Nafarroa? Zurekin hasiko naiz Nafarroak, zuzenako Nafarroko politikako gure txentako arduraduna eta aditua? Nik uste dut sorpresa nagusia izan dela alduguk bi parlamentari lortu ditula, ez? Nafarroan 5 diputatu zeuden jokoan, bueno, pixkat guztiak ere dantzan zeuden, baina gutxi kinielak eginez gero, logikoena zen UPN eta PP batek 2 lortzea, PSOE batek bat lortzea eta ala izan da, eta gero azkeneko diputata hori geroa bai eta Bilduren artean egotea, ez? Baina azkenean abertzaleen artean jokoan egon ziteken etxerdeko hori aldugura joan da zuzenean, ez? PSOE-ri dagokionez, historikoki beti PSOEk hauteskunde orokorretan PSN-ek foru hauteskundeetan baino nabarmen emaitza hobeak lortu ditu, eta horregatik, nahiz eta PSOEk eta PSN-ek higadura handia jasan duten Nafarroan azkeneko 4-5 urteetan, zaila zen eurek diputatua ez lortzea, ez? Eta alduguk azkenean Nafarroan arrantza egin du, abertzaleen artean, abertzaleek azkenean duela 4 urteko egoerarekin alderatuta Amaiur Bilduk 5.000 boto eta Geroa Baik 12.000 boto galdu dituzte, guztiak 27.000 boto, eta guztiak neurri handi batean jundira aldugura. PSOEk ere higadura handia jasan du bototan, ez hain handia, baina 20.000, orain zuzenean ezakit boto kopurua, baina bai, eta horiek ere aldugura joan dira, eta ezkerroak aurre. Horrezkari abertzaleak izatean Nafarroan horrokoan bion direnea, segurazki igual ura ere justu izan zen, ez ezagun naztu Uxio Barkosek lortu zuela bere zerrekoa kontaketaren 192-ra. Ordura arte zuen lortu zuen azkenean, eta orduan izan zen igual emaitza hauek ezagit haiek oso erreala ziren, eta hauek oso erreala dien, baina ez eukitzea, ez lortzea, igual berplantatu horreko luke daun zateketa edo, nola ikusten da mundutik? Horre, nik uste lehen esaten genuena, ez da, azkenean herritar askok Nafarroan ere bai ez dute bozkatu Nafarroara begira, baizik eta Madrili begira, eta kasu honetan lehentasuna izan da Rajoyren kontrako boto hori indartzea, eta nik uste parametro horietan ulertu behar dela, ez? Dena den, ez dugu hitz egin, baina niri oso adierazgarria egin zait gaur egun dauden hauteskunde legearen baitan eta proportzionaltasunaren inguruan Izquierda Unida aipatu dugu Nafarroan izan dituen botoak, Espainia mailan ere oso ordezkari gutxi lortu dituzte, baina gaur egunkari batean irakurri duten datuaren arabera, Izquierda Unidak estatu mailan 400.000 botorekin PNV batek 300.000 botorekin, alegian 3 bider gutxiagorekin 6 ordezkari lortzen ditu, ez? Orduan, bueno, legeak 3. alderdia beti zigortzen duelako prebentzioa gehienetan, ez? Baina itzuli gaitezen Nafarroa. Oraindik denbora gutxi dago neurtzeko herritarrek zer pentsatzen duten aldaketaren gobernuaren inguruan, osatu berria delako eta gainera efektu estatal hori delako, hauteskunde interpretazioa, baina bai konstatatu izakeguna da, segitzen duela gehiengo izaten oso txikia. Lehen nola izan zen, orain ere bai, ez? Bien arteko tarte oso txikia da. Oso txikia, eta Ciudadanos gehituz gero, guk Nafarroan egiten dugu olako bereizketa argi bat, eta regimenen aldekoak eta aldaketaren aldeko indarrak, ez? Eta Ciudadanos hartu eta regimenen aldeko indarren artean hau da, PP, UPN, PSOE eta Ciudadanos gehituta, irazle ateratzen dira
naiz 151 mendi daukat. 162.000 boto eta aldiz aldugu ezkerra gero eta EH Bilduk 142.000 lirateke. Egia da distortxoa dagoela, hauteskunde orokorrak direlako eta bar. Bentajista izateak daukan abantaiakin, kazetariok beti atzora begira abantaia horrekin jokatzen dugulako, baina Nafarroan gauzak denbora tarte txikiago dela hauteskunde orokorra hauei begira. Maiatzean gobernu osatzeak bila eman zituen, uda etorri zen, estrategia hasieratik zuzenean zuzendu du Espainiako hauteskunde orokorra. Uste dut emaitza hauek zela aldaketako beste egin arte neurri handi batean froga gisa ikusi da azterketa hori ez zaiela ondo atera, eta ezkerra batek hasieratik argi zegoen ez zuela diputaturi lortu beharrez. Orduan, biharamun honi begira, egingo dugu Nafarroari begirako irakurketa bat, hango indarrek eta UPNek egin duen lehen irakurketa izan da hori, begira. Beste porrot egin dutela. Bestek porrot egin dute. Eta Maria Txibitek ere irakurketa hori egin du, ez? Politika ezkertiarrak behar dira eta ez dakitamen. Identitarioak edo. Bai, identitarioak hori da. Zure guztezu? Nafarrokoa? Ez daukat gehiegi nik uste Josarrak. Gero hau denen galerak adierazten du askotan izan denez, Uxue Barkosen bera personaren ekarria, berak zerrenderri ematen dion ekarria. Bai, nik uste oso goiztana ere, ez? Edo Uxue Barkosekin ere zioten eutxiko aldu guren zaila izango zuten. Olatuari, zaila. Beti hitz egiten da boterean egote horrek zer nolako igadorak sortzen dituen. Nik uste leku guztietan sortzen direla olakoak, Nafarroaren kasuan iruditzen zait ezin dela irakurketa egin hauteskunde hauek aintzat hartuta, naiz eta horretarako bidea ematen duten. Iruditzen zait oraindik ez dela neurgarri bat Uxue Barkosen kudeaketa baloratzeko. Egia da UPNek baliatu duela hori, azkenean PP-rekin aliatu delako, Rajoy batek eskuinan ere igadura bat eduki duelako, esan beharrago asmatu dutela. Asmatu dute kanpaina batik bat Nafarroan zentratu dutelako Nafarroako egoeran. Eta horrek zertarako balia izan die, euren jendea mobilizatzeko. Esan beharrago Nafarroan partaidetza oso handia izan dela. Orain dela 4 urte edo maiatzean baino 6 puntu gehiago. Eta eskuiniko boto emaileak maiatzean batzuk abstentzioa joan bat ziren, orain botoa eman dute eta horrei eman diete botoa. Hala ere, PP-UPN batek 20.000 boto inguru galdu ditu. Eta nora joan dira? Zuzenean, Espainian gertatzen den gauza bera, Ciudadanosera. Nahiz eta Ciudadanos batek Nafarroako foru erregimenaren eta itun ekonomikoaren aurkako mezu argi hauki ez. Lazen beste... Bai nahi dut azpimarratu barkatu, Etxan zaude. Bai. Senatukoan pixkat mingarriena egin zaidana eta uste dut benetan autokritika nabarmena egin behar dutela aldaketaren aldeko indarrek eta aldaketa markarekin zer gertatu den, ez? Hor desbarajuste handia egon da, kanpainan ustez ez dute zaila izanagatik indar gehiago jarri behar zuten hor, ze laurek, aldaketa marka senaturako aurkeztu da geroa bai, EH Bildu, ezkerrakoak eta aldugu, ez? Denak elkarrekin aurkeztu dira, eta logikaz, aixe irazi beharko lukete, eta ez da gertatu. Zergatik, jendea despistatu egin da. Boto baliogabeak eta boto txuriak asko izan dira. Orain ez dute zehazki datua, baina azkeneko 36.000 boto inguru izan dira, zakarrontzira joan direnak. Eta horiek ziurrenik izan dira, jendeak etzekilako marka horren hartzean aldugu bat zegoela. Kostaiten da asko, senatuari kostaiten zailo asko, leku bat topatza hauteskunde hauetan, ez? Baina erabakigarriak izan daitezke. Alternatza hori eman balditz kongresorako, segurazki visualizazio erresa izango zen boto baldintzako. Eta hor ere, agian, kongresura begira besteak elkarrekin joan izan badia marka horrekin, egia da, orain gauzak irakurketa egitea erresa dela, ez? Oso erresa dela, baina hor bai ikusi dela, senatuan ez dutela asmatu, agian pedagogia gehiago inbartzutela edo jendeari gehiago gauzak ezpimarratu, ze gauzak pixkatu hobeto eginda bai lortuko ziren, eta hori historiko izango zen
hiru senatari aldaketak izatea, gehi senatari autonomikoa. Bostetik lau izatea aldaketaren aldeko indarrena. Orain alderantziz, okaguna da PPk eta UPnek hiru dituztela, eta senatuan PPk duen gehiengo absolutu horri begira bere ekarpentsoa egin dutela. Eta hori nire ustez, hor bai autokritika egin behar dute. Guazen beste herrialde batean, Bizkaia. Bizkaian EAJak... EAJak irazi du. Bai, hori Joxarra izmango Euskat, bai. EAJak irazi du, baina alde gutxia Podemosekin. Eta beti izan da EAJaren arrantza leku seguro xamarra. Hori egon zan ez, hasieran esaten zuten ere, aldugu Podemosek Bizkaian ere nagusituko ote zen, baina antzaren ez hori badirudi EAJak eutsi egin diola datu horiei, lehen esaten genuen ere proportzionaltasun lege hori aintzat hartuta. Niri beti Bizkaian harritzen hau beti EAJak lortze dituen urteak joan, urteak etorri, boterean egon urteak eta urteak, eta hala ere zer nola... Boterean egon. Boterak egon, beti dago. Eta hala ere, zer nolako almena duten. Eta, begia da, aldugu bat agertu zaiola hor, batean, ozta, EAJak Bizkaian 182.000 boto lortu ditu, eta aldugu batek 170.000, Zerdia bota zuen atzo gauean EAJak, Eusteko lehen postuari zerdia bota horretzen zuen atzo, kontaketan. Hori da, baina, horre azkenean hauteskunde hauek EAJaren kontrakoak ziren neurri handi batean, eta aldiz alduguren aldekoagoak, ez? Eta, hala ere, EAJ garaile Bizkaia. Nik uste gaur goizean ere Bizkaiako EAJako ordezkaria irratian entzun dut, eta nolabait bere boto fideltasun horretaz ere hitz egin du, eta batez ere nolabait EAJ dela Euskal Herriak Madrilen daukan ahotsa, eta ahots hori sendoena behintzat beraiena dana, ez? Horri erreparatzen zion bere diskursoan, lortu dutela Euskal Herriak edo Euskal Autonomia Erkidegoak Madrilen izango duen ahots sendoena izatea. Bizkaian nik uste duzu, alduguren egoera, alderdi sozialista, ezkerraldean, alderdi sozialista? Nik uste dut PSE batek galdu ditu kasi 50.000 boto inguru edo, eta EH Bildu batek ere galdu ditu baita ere 40.000 boto inguru. Horiek guztiak aldugura joan dira. Gehi orain batera, gehi handik eta hemendik, abstentziotik, eta nik uste dut argazki hori errepikatzen dela. Oso gutxik espero zezaketan ez, Bizkaian horren emetxanak batatzea alduguk. Bai, espero ziteken, hori zaizu zetorrena konfirmatzen dula edo... Nik uste dut, zaten dute Bizkaiko realitatein beste ezagutzen, baina ziurrenik lortu dutela, eta argazkiri errepikatzen dela, uste zutena baino hobea. Nik uste dute joera hori errepikatu ditu. Guazen beste herrialde batean, Gipuzkoan. Gipuzkoan da, bi perbitzitaria zen, Gipuzkoan dara, Gipuzkoa da horietako bat, boto asko lortu ditu Gipuzkoan. Gipuzkoan esatzen genuen, leia auzitekela EAJ eta EH Bilduren artean, azkeneko foru hauteskundeetan nola gertatu zelako eta horrekotan bai, baina orain sartu da indar handiarekin, igazteraino ez. Eta EH Bildu hirugarren indar izatera pasatzen da, eta aldugu bat lehen indar izatera pasatzen da ez. EH Bildu dagokionez, ziurrenik bereiek hain boto galdera handia zuten espero, ez Bizkaian, ez Gipuzkoan, ez beste lurralde guztietan. Gaineratuko dut lehen aztu zedako, maiatzen entzun dion Asier Arraizi esanez, nahi egin bat zuten indar hegemoniko izan Euskal Autonomia Erkidegoan, Bizkaian, ezkerraldean eta bar hor handitu behar zirela. Eta, hauteskunde hauetan joera hori ez da eman, alderantziz galdu indute ez. Eta euren gotorlekuan, alderantziz, hemen Gipuzkoan, dala beraien lurralde nagusia, baita ere botoa galdu dituzte. Hor, Nafarroako gauza bera errepikatzen da. Jende batek ikusi du boto erabilgarriagoa izan zitekeela aldugu bati botoa ematea EH Bildu bati baino, ez? Eta horrek bauka EH Bildu begira
mezu arriskutsu bat, jokoan dagoenean Eusko Legebiltzarra ziurrenik boto batzuk itzuliko zaizkilako, baina kontu, siesi hori... Boto eskuraben handi bat izan du Podemosek, klabe estatalak sekulako eragina izan du. Nik uste dut Felipe González dela eta bian irazi zuretenik ez dela eman horren besteko eragina izan duen beste fenomeno bat. Estatalismoaren indarra eta nola baldintzatu lezaken berak hori, baina zer uste duzue urrengo legebiltzarretan Podemosea joan den boto util hori itzuliko da bere etxera edo sinistu ingo dute izan litezkela erainkorrak ez bakarrik Madriden, baiz eta baita ere Gasteizen izan litezkela. Nik uste dut, nik uste dut ere gaur berriako azalean ere jarri dugun titularra, ez da, kolore morea hartu du hegoaldeak Madrili begira, morez jantzi da Hego Euskal Herria, eta ikusteko dagoena, eta nik uste dut zalantza edo galdera handienetakoa da orain Podemosek estatu mailan zer nolako jarrera izango duen erabakitze eskubidearen inguruan, eta horrek neurri batean eragina izan dezake datorren urtean Eusko Jaurlaritzako hauteskundeak egiten direnean jende batek behintzat hausnarketa egingo du eta nolabait mahai gainean edo parametro gisa erabiliko du Podemosek estatu mailan zer nolako jarrera hartzen duen erabakitzeko nik uste erazgarria dela Pablo Iglesiasen lehenengo balorazioa egiten zuenean lehenengo aldiz eta nik esango nuke inoiz ez bezala irmotasunez hitz egiten zuela, diskursoa pixkat aldatuta lurraldetasun akordioak egin behar direla eta nazio aniztasunaz, konstituzioa aldatzea bai, baina beste realitate horien onarpenaz. Hori izan daiteke faktore bat datozen urteko Eusko Jaurlaritzako hauteskundeei. Uste duzue Podemosek lortzen egin badu baldintzatzea Espainiako gobernuak eta sontxatik igeritzen dugu hortaz horrek ematen duen asko zaukatzen legebiltzarra zen edo osarat independiente dira eta era berean Podemosek Espainia lortzen baldintzatzea sortzen dalako beste gehiengo bat zeinetan Podemosek ez daukan eraginik horrek ahuldu egiten duela Podemosen aukera legebiltzarrean. Ez dakit egia esan galderako zaila. Nik ez dut ikusten Podemos batek Espainian mintzatzeko moduan egongo dela, ez eta emaitza onak lortu. Horren baitan, goera berri honetan, bi hanka ditu Podemosek, bata da ziurrenik Kristinak egin duenaren bidetik, Pablo Iglesias esan duenaren ildotik, hor pixkate ikusi behar da zer egiten duten erabaki, pixkate Espainian diren beste nazioen inguruan eta Euskal Herri begira zer nolako proiektua duten. Eta gero nik uste dut ere, azkenean, Hego Euskal Herrian aldu guri botoa eman diotenetako askok gehiago indute klabe estataletan, Hego Euskal Herrikoetan baino, orduan. Hemengo indarra, hemengo aldu guk bate asentatu behar da eta proiektu on bat eskaintzen badu, benetan lehiakide zuzen bat izan daiteke. Izandako emaitza hon horiek adierazi dizaiokete jendorrei. Ez indarra honekin Gasteizen ere izan gaitezke oso indar baldintzatzailea. Alegia, atzoko emaitzen aurretik esaten, emango diot boto erabilgarri bat Espainian eraginkorra izan dadin, eta gero itzuliko naiz nire betiko botora, EH Bilduren kasuan, sozialisten kasuan, Gasteizko parlamentuan, baina sinisten balin badute eraginkorrak izan litezkela. Galdera horren erantzuna neurri handi batean dago, hemendikan aurrera Podemosek nola mugituko den eszenario politiko berrian, eta beraien diskursoa eta beraien programa ez egu hitz egiten, baina esan nahi dut, ahaldu guri bozka eman dioten askok ez diete aurpegia jartzen beraien ordezkari horiei. Programa politikoaren berri ere zakagu, orduan esan nahi dut, oraindikan bide badago egiteko eta ez dakigu zer nolako ibilbidea edo rekorridoa dakan Podemos batek nolabait Madrilen egingo duen bide hori baldintzatu dezakelako gero Euskal Herrian gertatuko dena, ez? Hemen ere asentatu egin behar dute ere, eta ze proiektu duten eskaintzeko, eta
ikustu dut hori pixkate badagoela. Hala ere, bauka irakurketa, beste irakurketa bat ere EH Bildu bati begira bidez. Zergatik eman zaion botoa aldu guri, eta gero dago, ari gara erabakitzeko eskubideaz eta naziotasunaren pixkate izaera hor, proposamen horri begira, baina badago ere uste konponente bat, eta uste azpimarratzekoa dela, ere izaera eduki sozialagoak edo azken aldugoren igoera neurri handi batean krisiaren ondorioz delako. Eta krisiak jende batengan eragin duen sufrimendu baten ondorio delako orduan. Ezkerreko hemengo indarrei etortzen zaien beste ezbaia da, azpimarratu behar du baita ezkertiarrago inbar garan, pixkat izaera sozialago hori ere gehiago azpimarratu behar dugu, hori ere nik uste dut aztertu behar dutela eta badela beste osaio bat etorkizuneko mapa horri begira. Eta gero, hauteskundeak aurreratu edo ez, EAJak eukiko du giltza. Eta EAJak nik uste legez lehendakariari dokio erakitzea, hauteskundek parlamentua bertan berotzea. Guazen Espainia deitzen den horren emaitzak azartzera, orokorragoa gero sartuko gara, ingo dugu sartu aldi bat Katalunian, País Valentzia eta Galizian. Hor panorama oso irikita gelditu da, uste berezi dut berriro gogoratzea lehenago Kristinak izan duna, Podemosen gorakada ikaragarria da Espainiatik kanpo ditu genezaken, zilegi balin bazaigu horrela erabiltzea, País Valentzia, periferioan, arazo nazionala, arazo identitario bat dagoen lekutan konpundu gabe daun lekutan, ezagit konpondu gabe daulako, baina konpondu gabe daun lekutan Podemosek lortu du eserreku gehiago, Espainia ditu genezaken hortan baino. Bai, eta hor, Kataluniaz hitz egitea ezinbestekoa da. Gero sartuko gara Kataluniak, erenko zen horrein, utziazu horrein eramaten eztabaida orokorretara, nola gelditzen den gobernu lehen esan degun bezala, PP zaila izango du naiz eta hauteskundeak irabazi 123 ordezkarirekin eta aurrekoetan, baina 63 eserleku gutxiagorekin gobernua osatzea, esaten genuen PSOE bigarren indarra izan da, nolabait giltza ere PSOErengan egon daiteke eta hor jada batzuk hitz egiten ari dira, ez? Koalizio handi bat sortzeko aukera zantzaenez Bruselatik ere ja mezu hori zabaltzen ari dira, nolabait gobernagarritasuna bermatzeko eta nolabait bi boto horiek zenbatuta PPk eta PSOErenak 213 botorekin hori litzateke hasiera batean begiratuta batuketa errezena. Hor galdera da noski PSOE sozialistak zenbateraino ausartuko diren PPk izan duen jardun politikoa aintzat hartuta koalizio horren parte izaten. Zuk baztertzen duzu aukera hori? Uste duzu ez dela gertatuko? Nik ez dut baztertzen. Ni ere bola magikorik ez dakat, baina ez dut baztertzen batez ere gobernagarritasuna jokoan dagoelako, Espainiak inoiz ez duelako olako egoera bat bizi izan eta presioak ere seguraski egongo direlako. Hori Sánchezen suizidioa? Politikoa? Aukera auki gobernu alternatibotza osatzeko, aukera zailetak korapilatxo eukita ere, baina aukera dauka, kalkuladora... Nik uste dut, ingo dut nire irakurke eta berezi. Bipartidismoa izan da, 1998tik datorren Espainiako sistema politiko honen zutarri nagusietako bat. Hori guztia, azkeneko legealdian neurri handi batean zutarri hori kolokan geratu da eta emaitza hauetan hori eslatu da. Erregimen horrek jarrai dezan, bi indar hauekin nagusi izaten jarraitu behar lukete ez. Orduan, nik uste dut eurek dutela giltza, eta eurek gehien komeni zaiena egingo dutela. Ikusten badute, hauteskundeak aurreratzea, hauteskundeak aurreratuta, emaitza hobeak lortu, sendotuta agertu daitezkela bietako bat edo horretara joko dute, alderantziz. Ikusten badut, nik koalizio handiaren aukera ez dut hain argi ikusten uste dudalako horrek epe ertainera PSOErentzat oso kaltegarria izan daitekela,
baina ez dut baztertzen Espainiaren nafarrizazioa. Eta izango litzateke PSOE batek PP Ciudadanos baten gobernua edo PP baten gobernua ahalbidetzea, eta gutxiengo horretan batzutan bai, beste batzutan ez, eta neurri handi batean gobernatzen jarraitu ahal izatea. Hori ez dut inolaz ere baztertzen. Ondorioz ahuldu egiten du ahuldu guren Podemosen indarra? Ze Podemosei botoak nahi ditu bere aldaketak ikusi eta bere eraginkortasuna epe laburrean ikusi. Bestela, izateko boto parlamentario asko dituen, baina testimoniala den alderdi bat, jendeak izio boto emango, ez da utilidad. Koalizio handia aldu gurentzat. Joliteke akordio bat bien arten bide batez Podemos laminatzeko? Nahiz eta horrek ekarri segurazki Hombre, nik uste horrek lehen esaten genuen bezala oso kaltegarria izan daitekela ez bakarrik epe motzean, baizik epe luzeago batean soerentzat. Nik uste ere alderdi sozialistak egin barko lukeen irakurketa momentu honetan da Espainia aldaketaren aldeko ahots bat, Espainia aldaketaren aldeko ahots bat dagoela eta ahots hori sendoa dela. Orduan, horri ere erreparatu beharko lioke soe edo gaur nik uste danak hariko gara aritmetika eta kalkuladora harta. Nik ez dut hori ikusten, hori bai ez dut ikusten, bi gauza delako hor. Nik ez dut ikusten PSOE bat ezkerreko garantz joaten edo gainera aldugu batekin eta liatuta orain esaten da legealdi honetan reforma konstituzionala bat horri daitekela eta horiek bai baldintzatuko lukete benetako aldaketa sakon bat. Aldu gurekin, EAJ-arekin, ziurekin eta Kanarioekin. Beste aukera ez da errez. Eta Kanarioekin. Eta horrela mango lukeen da irureitamasei, justu gehiengoa. Kasik aukera hori baztertutzat ematen dut bai. Ez dut kristaleko... Idoia Mendiak gaur oso argi esan du Euskadi Irratian, inondik inora ez dutela alderdi sozialistarekin koaliziorik osatuko, eta bere... Idoia Mendiak? Alderdi popularrarekin ez duela ikusten aukerarik... Orduan aukera dago, koalizio handia ez bazartzen hori badugu. Galdetzei zuek analista zorrotza zetaleko. Koalizio handia bazartzen hori badugu. Matematikoki, kalkulailu elektoralak ez du eman PP eta Ciudadanosek batiteko. Orduan galditzen den beste aukera da, kalkulagailu elektoralak eman duen, ez dakit politikoa kalkulagailu politikoa ematen duen, baina da bestea, alternatibarena, hor Eskerra eta EH Bildu kanpoan gelditu utzi ditzake, ez ditu horiek behar, baina behar ditu Eskerra, Kanariok, EAJ eta ZIU. Eta horiek ematen du justo. Eta beste kontu bat, gila da senatua bigarren mailako ganbera badela, baina legeek eta hortik pasatu behar dute, eta hor PPek gehiengo absolutua du. Orduan horrek nik hasi hori argi daukat atzoko gauetik, eta okerrago naiteke, noski. Baina ezkerreko indarren batuketa hori ez dut inondik inora. Zezu kaso egiten ez zuzentan izan da eta ez moderatzen izan da. Kaso jazu, ze gertaliteke? Ze gertaliteke lehen esan dizut. Nik uste irten bidea dagoela hemendikan hilabete batera edo beste saiotxo bat egitea. Orduan gauzak errezago ikusiko ditugu danak, ez? Azkar batean ez dakit, bateaki, baina agian bai bilatuko dutela, nahiz eta hori ere kaltegarri izan diteken PSOE batentzat, baina epe motzera, epe luzeago batera, azkenean diluitu egiten dira eztabaidak, hazten dira gauzak, eta hori, orduan PPek beste hautagai bat aurkeztuta edo, investiduran PSOE abstenitzea, holako zerbait gertail liteke. Nik horri ikusten deten arriskua da, pixkat alderdi sozialistari Nafarroan gertatu zaiona, ez? Esan nahi dut, ez dakit parametro berdinetan neurtu dezakegun, baina argi dago alderdi sozialistak UPN-eri eman dion babes horrek galera handia ekarri diola boto kopuruetan azken urteetan. Lehenengo indarre izatetik gaur egun oso esanguratsua da alderdi sozialistak Nafarroan da kanpisua. Eszenario hori Espainia mailara eraman da berdina gertatzearen arriskuak ere behintzat hor daude. Arriskatzen baizueteko aukeren jerarkizazio bat? Zeinak aukera Nik bi aukera hondi ikusten ditut. Eta da, lehen esan dudan hori, edo bestea da
Eta, bueno, horretan... PP beste hautagai bat, izatea, erraztuko duna sozialisten... Hori bai, eta baina ez, beraiek ikusten badute, hauteskunde bat, ezkenean, enroke batera iristen gara, eta ezin dugu gobernu bat adostu eta ez daki zer, eta hauteskundeaten errepikapenetik norraterako da hortik irabazle, hori da galdera. Aldugu bat berriro berrindartzen bada, eszena hori erabat baztertu ingo dute. Alderantziz, ikusten badute aldugu bat ahuldu egiten dela eta beraiek eutxi edo apur bat irazten dutela, horretara joango gara. Baina ez da iritsi aldu ja oraingo fase honetan iritsi ziteken zapaira. Hiruhilabetetan oraindik bauka zapaia gorago bat, edo Espainiako soziologia kontutan hartuta baldintza batzuk eman direlako iritsi da zapaia. Badu azkunde oraindik? Ez dakit paralelismo bat egin daiteken, baina Grezia bat ez gogoratzen naiz, dela urtebete okerrez banago, demokrazia berriak irazit zituen, baina Siriza bigarren gelditu zen, eta hauteskundeak errepikatu ziren, eta Siriza hori profitatu zuen Sirizak, ez? Bueno, ez dira inondik ere bi herrialde parekatu, baina, bueno, azkenean izango, gakoa da hori, hauteskundeen errepikaten baten eszenarioan nork irabazten du, edo nork galtzen du. Eta horren arabera, azkenean giltza PPk edukiko du eszenario hori bilatzeko edo ez. Ni zaile egiten zait sinestea alderdi sozialista gehiengo hori lortzeko eta Podemosen botoekin 159 eserleku lituzke, alegia lehen esan dezun bezala alderdi independentisten babesa beharko luke, RC, CiU, EAJ eta haiekin lerratzea alderdi sozialista bat. Nahiko lituzke bakarrik CiU, EAJ eta Ezkerra eta Koalizio Kanaria. Horiekin. RC utzi lezake kanpon eta EH Bildu ere bai, beraintzako zailago dienak. Podemosek nahiko lan emango jo. Baina bukatzen joan behar dugu eta utzi ezue bizitatzen gure lurralde, gure anai arreba katalanen eta gallegoen lurraldea. Bai, bueno, Katalunian Herrialde katalanak, gero Principat eta Pais Valentzia. Kataluniari erreparatuta, argi eta garbi garaile nabarmena izan da En Común Podemek. Lehen esaten genuen Adako Lauk kanpainan protagonismo berezia izan duela eta berak Katalunian baliatu duen diskursoa oso emaitza onak eman dizkio, ez? Azkenean egin duen promesa izan da erabakitzeko edo independentziaren aldeko erreferendum bat egingo dela Katalunian eta horrek argi eta garbi boto asko erakarri dizkio, neurri handi batean kupekoak eta boto independentista. Eta Katalunian nabarmentzekoa da ere RC alderdiak izan duen gorakada handia, 3 eserleku izatetik 9 izatera pasa da, hor ere kupek berez abstentziorako deia egin zuen, baina litekeene da kupeko boto asko RC-ra jun izana eta galtzailea Masek sortutako marka berria, ez? Fenomeno bat gertatzen ari da, orain arte gertatu zen, eta estatu mailako aukera batek independentisten botoa jasotzen dula. Hori gertatu Euskal Herrin, segurazki, EH Bildutik joan da boto bat, boto periferiko bat aldura, eta gertatu da baita ere. Katalunian hori detektatuta da lehenagotik udala hauteskundeetan, baina publikoki independentista den jendearen botoa jaso du aurreneko aldiz, estatu mailako eskaintza politiko batek. Nik uste dut hor, azten ari gara lehen esan dudan osagai soziala dena, krisi ekonomikoaren horren erantzun dena, eta gero baita ere, Katalunian ziurrenik euskarrikoa gertatu dela, ez? Generatek ikusi duela PP eta PSOE-rekin etorri zeguna orain arte erasoa izan da, Espainian aldu gure ematen badiogu botoa, agian hor gauzak zer aldatu daiteke Espainia eta Kataluniarekiko harreman horretan, ez? Onartu barko zaila habilidadea boto independentista jasotzeko, estatu mailako egitura batean. Eta kontuan eduki behar dugu, orain dela 3 hilabete, Kataluniako hauteskundeetan gertatu zen hor galdu, pixkat bai aterzien galtzaile gisa, eta orain aldiz buelta eman diote gorari, ez? Eta hori, euren zerbaitein ondo induten sinalez. Google Mapa zen pixka bera joan da, Pais Valentzia? Pais Valentzian ere, PP nagusituta, naiz eta botoak galdu dituen, zehazki ez dakat kopurua, baina hor ere konpromis Podemosen adar hori indarrez sartu da, 9 ordezkari lortu dituztelako,
eta lehen esaten genuena, nik uste dut Podemosen adarro hauek nazio izaera dakaten edo arazo identitario bat daukaten eskualdetan beste diskurso bat baliatu dutela nabarmenki, eta horre joko hori oso ondo atera zaie. Hor galdera litzateke ere zenbateraino Podemos talde bakar bezala aurkeztu izan balitz estatu mailan litekeena da emaitzak oso desberdinak izatea. Hori esatera ausartzen naiz. Katoliko hauteskundeetan, iraina 27ko hauteskundeetan baloratu zen Podemosen gehiegizko karga iniziatiba kalte egin ziola, eta horren ondorioz gallegaok eta valentziarrak esan dute, ez gara aurkeztuko Podemos izenarekin, berez, arazo nazionala daun lurralde bakoitza bere izen propiorekin aurkeztu duen Euskal Herria izan da, gainontzeko 3, herrialde katalanetan 2 eta Galdizian. Bilatzen du beste izen bat, beste izen bat. Ikusi behar hori gero nola kudatzen duten kongresuan, hauteskunde begira ondo, baina ikusi behar dugu gero kongresuan. Talde parlamentario propio izan gute katalanak, zuk izan katalanak talde parlamentario propio izan gutela? Garai baten PSC eskatzen zuen bezala? Ikusteke dago, ez? Ni niretzako atzo lehen esanten nuen bezala Pablo Iglesiasek lehenengo agerraldian egindako diskursoa jada iruditzen zait keinu bat egiten ari dela, eta hain zuzen ere keinu hori zuzenduta dago Kataluniari, Euskal Herriari, herrialde Valentziari eta neurri batean Galiziari ere, ez? Berak ikusi du boto asko etorri zaizkiola nazio hauetatikan eta ondo zaindu behar dituela orain lortu duen arrakasta hori mantentzeko. Baina horrek kontraesanak eragingo dizkio ziurrenik. Eta ikusi behar da, kongresuan bertan, airean dago ez, zuk esan duzuna, taldea izango duten edo ez, baina horre euren arteko ikusten dugako ere Podemos konglomeratu bat dela, eta hori kudeatzea ez da erraza. Mailatik etorri zaizkion botoen maiek ze irakurketa egin dezaketen ere horretaz. Baina ez dauzka baroiak. PSOek baroia dauzka. Eta PSOeko baroiak asarretzen dira PSCek zer egiten dunean. Oraingo zauk izozkate lurralde baroi batzuk egonkortuta botere faktikoak dira alderdiaren barruan. Baina baseak dituzte. Baina base horiek ulertuko dute erakitzeko eskubidea portzentaje handi baten, ez? Egia da, Pablo Iglesiasek, azkeneko hilabetan gora bera handiak egitu da diskurtso aldetik, baina hor egiten du pedagogia moduko bat, eta ari da, PSOE batek inoiz ez diogolako diskurtsorik entzun, eta horrek sekulako igadura eraingo dioke PSOE bati, mehan dugu bat agertzen zaigu diskursor, ez duela inbeste kalterik egiten edo hori ematen du. Ematen du horrendik ez duela, eta gozen Galiziara. Nik uste dut hori, hain zuzen ere Pablo Iglesiasek asko zaindu behar duela mezu hori, erabakitzeko eskubidea behar matuta, nahi baldin badu ibilbide luzeago bat. Berak alderrikatzen du erabakitzeko eskubidea gelditzeko, ariketa demokratiko bat gelditzeko ez joateko, beraz errazago da Espainiako Podemosen hori onartzea, badelako erabakitzeko eskubidea gelditzeko ez joateko. Ikusi behar da ere, beste talde hori, bere talde barru, bere baitan dauden talde horiekin zer nolako tentsioak sortzen diren, edo ez? Utsazu Galiziara jaten? Nik apunte bat, esan nahi dut. Ikaragarria da, Valentzia, ustelkeriaren lurraldea inputatu kopuru pilatekin, eta hala ere, PP lehen indarra. Eta esan da, aldugu bat, konpromis batek asentatu da, eta PSOE-eri alternatiba gisa aurkeztu zaio Valentzian, baina hala ere PP lehenengo indarra. Valentzian Kamsek hauteskunde epaitu ondorengo hauteskundeetan emaitzak hobetu zituela, hauzetik pasatak. Ikiarria. Lortuko du Finisterrara joatea ez dut lortuko. Galizian PPk ere beherakada izan du, nahiz eta bere gotorleku historikoa izan, eta 15 izatetik 10 izatera pasadala, edo 20 izatetik 15, hain nezakat buruan. Baina hor indarrez ere Podemosen adarra sartu da, En Marea 6 ordezkari izango dituelako, eta adierazgarria da, kasu honetan ere BNG-aren boto independentista, Podemosen En Marea talde honetara jundala, horre lortu dute kandidatura multzo alderdi txikirrinez osatutako kandidatura independentista bat sortu dute, BNG-ak orain arte 2 ordezkari izan ditu eta bakar gabe gelditzen da. Orduan hor ere
beste Katalunian eta Euskal Herrian egin dugun irakurketa bera egin dezakegu, salbuetsita PPek hala ere lehenengo indarra izaten jarraitzen duela. Nik Galiziari dagokionez, ez dut irakurketa egingo dut, beste lurralde baten ikusi guna. Pragmatismoa ere nagusitu dela, indar batasunen alde egin dutelako, eta horrek pixkat sari bat ekarri delako, eta Espainiari begira bai igual etzen azkenean posible izan batera, edo Izquierda Unida eta Podemosen arteko batuketa hori, baina hor boto asko galdu zaizkio espektro horri, ez? Galduguk eso emaitza honak lortu ditu, baina Ezker Baturarekin batera joan izan balitz, orduan bai kalte handiagoa egin ziezaiokeen bipartidismo horri. Bukatzen joan behar dugu, orduetan barruta bakiu, baina azkeneko ondoriak, konklusioak, lehen ez lortu zuek prebizio bat egitea. Ez dakit konturatu zareten, baina nik igual ere horrekin bukatuko dut. Ez dugu Ciudadanos taldeaz, alderdiaz hitz egin saio osoan, eta adierazgarria da ere, edo nolabait parekatu daiteke azkenean lortu dituzten emaitzekin, ez? Ciudadanosek ikusmen handia sortu zuen, batez ere azkeneko hilabete hauetan, inkestek hirugarren indar bezala, hirugarren indarra izango zela aurre ikusten zuten, eta azkenean laugarren indarra izatera pasada eta lortu dituen ordezkariak ere hasieran aurre ikusitakoak baino gutxiago. Orduan berak ere aldaketa izateko marka hori, edo aldaketaren lidergo hori nolabait puztu eginda, ez? Globo hori puztu eginda. Ahaztuko bagina sortu duen ikusmina ez eta zenbat igoen urtebetean, berez emaitzak ikaragarria dira, baina, klaro, Podemosi desgastatzeko edo, eta, indarra handia horti zuen, ikusmin izugarria piztu du, eta azkenean, desinflatu da. Eta esan barra dago, Ciudadanos, hori ere ikusi behar da, eskuineko espektroan, PP galdu dituen boto guztiak, edo ia boto guztiak jundira Ciudadanosira. Horrez da dagoen boto trasbaserik eskuinean, PP galdutakoak Ciudadanosira jundira eta kitxo. Uste duzu, horren azkunde azkarra izan duten bi emergente hauek, bai Podemosek eta bai Ciudadanosek, bere indezaketela hasi diren bezain azkar, jetxe daitezkela bera, baldin eta eraginkortasuna ez badute epe hurbil baten erakusten? Arrisku hori dute, bai. Ciudadanosek bai, naharmen, eta aldugu batek, ne ustez euren arteko barne oreka hori gakoa izango da, asentatzeko edo ez. Bai, argi dago, eta nik uste ere, zirudien Podemosek hasieran martxoaren 15-aren harira lehenengo hilabete horietan edo sortuta berehala lortu zuen lilura hori apaltzen ari zenean oso emaitza honak lortu ditu, ez? Eta horrek esan nahi du, badakala bide bat egiteko. Zondo bukatu barrakago, ordu eta 12 minutara batzago atzeko hauteskundeetako emaitzak azartzen. Eskerrik asko, Kristina Bertzain, Jose Arrazonar, plazar bat izan da, zuekin analisi hauek partekatzea. Zeate oso disiplinatuak izan, baina nire aurreko maingura zuekin urrengo